Azaldu zuzkuen apurate, Euskal Herrian helburua zen hizkuntza hautuak apurat aldatzia edo, gaztelerako dagoen joera hori kentzia edo. Eta konturatu naz, azken finien, ohitura horrek igual bizita zuen zierra hartu ditugunak diela eta uste baino zainagoa diela aldatzea. Eta igual hamaika egun ez diela nahikoak aldaketa bat itxeko edo zela itxera egiteko. Orduan, igual prozesua hasteko oso modu egokisa iruditzen jat, baina pentsata jatoin norberan autua dela, prozesu horrei jarraipena emutia eta bere egunerokotasunien jarraitzea euskara hautatzen lehen gaztelera sanerako. Hamaika egun hauetan konturatu naz etxien nire alabaekin beti nik saiatzen naiz hitz egiten euskaraz berakin, ezta? Eta berai da señorita Rottenmeier bezala, eta beti holan ez da esaten holan, txarto esan duzu. Eta gaur, hamaika egunetan, ondo berakin, ni jarraitu saiatzen berakin hitz egitea euskarak, eta bera, lasai nirekin, holan ez da, baina hitzak ondo, gozua, eta, honekin. Gero ja, hamaika egun hauetan pasauko da ez dakit. Berriro bez señorita Rottenmeier edo ez, baina honekin. Ni konturatu naz, normalin beneiko hago bizi nazela, batez be hemen, herrixen, Euskal Herrixen hauenien, ezta? Eta konturatu naz autu hona inneuela, naiz eta probat gogoetarako aukerien musten, ezta? Pentsetia ze aukeratukot. Da konturatu nintzen baitxa, zenbateraino ondion daukun esparru batzuk danok, ez dienak aukerek ez dauenak emuten euskeraz bizizeteko. Eta niri toko jat, hamaika egun hauetan zier, kanpuen begonaz, Euskal Herritxik kanpo, edo hiriburu handixetan, eta hor ikusi dut zenbaterainoko zailtasunak dauzen ondion. Eta gero baitxa politia izan da konturatzia bakoitzak zer rola aukeratu dauen, ezagutzen duten jentiak zer rola aukeratu dauen, eta horren atzetik gogoeta badauela pentsetia gustau jat. Jendia gehiago hitz egin dauela euskaraz, azkenien ez dakit obligauta edo, baina gehiago hitz egin dela. Nik uste dut, nirekiko ez dauela larri aldatu ze egunerokotasunen itxot berba, baina nire gana datozenak hitz egiten lehen gaztela zitzen zuztien asko txapia ikusterakoen euskaraz industriala egin du diela behintzat. Nik nire erokotasunien euskaraz hitz egiten dut, eta ez dut nota guain besteko aldia nire gana itxen duztiela euskarazo. Baina nota dutena da, tabernetako eta jendiak nik ez programa jo gehiago euskarazak isela. Eta hori nik uste dut bai. Lehenengo, txapi eruti ez dela nahikue. Alegin personal bat eskaketan dagoela ariketa honek. Eta aurrien segunetan nor dauen eta ze jarrera dauken, norberandako zailtasun handixagoe edo txikinagoe izaten dela. Eta badaukotzu anekdotaren bat kontetako hamaika egun honetakoa? Anekdota barik esperientziak bizi zentxut, toko jaten aztelenien Bilbon izetia azoka baten, eta han saiatu nintzen euskeraz lehenengo berbi ditzen azokan atzen jentiei, eta batzuen gandik igual espero ez nauken erantzun hon bat jaso nagoela. Da gero lanien be, ikusi dut jentie jarrera oso onakin egon dana, eta euskeraz ikesten da biena eta bestela igual itxen kostaitxe jakonak, belarripres rola hartu dauenien, erraztu inau gure arteko harremana euskeraz izetie eta bintzete alegin bat egiten hasi dela eta jarrera positiboak ikusitxut eta... Euskal Herrian 3. o 4. eguni izen zen, fanitzen taberna batera lagunekin, eta sartu ginen tabernara eta barra hostien zauenak ez daukon euskara jakitzeko itxura ikez, bezero dan egin zote gazteleraz, eta guri sortu jakun gazteleraz. Eta, ¿qué queréis? Eta, probat, ez ezagunei euskaraz etxeko lehenengo hitzan kauza horrekin, esan zatu genez, pintxo hau jarriko ustezun mesedez, eta, si, ahora, eta rezoen pintxoa eta, ¿quieres que te lo caliente? Eta, bai, mesedez, eta, probat, gestikulauta eta ikustezan, ulertz zauela, gero etorrizan, eta, ¿queréis algo más? Eta, zelan eskatu, baso batur, baina enakixen, berak beretan zakixen euskeraz, zeretako kontxapaik ez ezede, edo, sin más, gestu gaitxik ulertu zuzten, baina ez ebe gehiago orduen apur bat olan, zalantza horpego izakin,
urbaso bat jarriko ustezu mesedez, eta ja esan barrezketa, no, tanto no entiendo. Eta, bueno, baina apur bat, harritxu nuen nintzen, nahiz eta euskeraz ez jakin edo ez ulertu, beraldetik oso positibo hartu zauela, ez? Batzutan jentiak hitz egitutxazu nien euskeraz eta ez dakixienien, jarta operi txarra edo. Eta, beraldetik oso gestu politxa edo pentu gaten ez saiatzea ulertzen, eta, ez bakitu eta jazta, baina modu honien eskatuta ez dagoela arazorik. Ni nire lana Gasteizen dau, ezta? Eta nire laneko jefia ikusi zenean txapia, esan zidan erderaz, bai? Esan, ¿eso qué es? Un anuncio de GAES, audifonoak, bezala? Eta, kao, berai ez zieken zezan Euskaraldia eta horregatik, hori da nire anekdota. Anekdota berezirik ez dut euki, baina geldituko nitzake apur bat sortudan giro honakin, edo apur bat aldeko jarrera positibo batekin, eta inkluso olako gauzetaz askotan jabetu behitzen estan edo enterau behitzen estan jente askok jakin dauela, eta txapiakin zerbait ulertu dauela. Badakixela mugimenduren bat egondala, eta batez be pertsibidu dutena izen da oso jarrera baikorreko kanpaina bat izen dela, eta geldituko nitzake apur bat apustu hori bakotxak eguneroko bizitzara eramateko ausardiarekin edo. Ke dana positibo ikusi hori. Bueno, ez dago oso lotuta Euskal Litxake mina ditxu nauen telebitzara eta euskera sinotzen, gazteleraz erantzun zuzten, jarraitzen nauen euskaraz itxen, berriz gazteleraz, euskaraz jarraitzen nauen eta euskaraz bukatu zauen itxen. Hori, tabernetako azkenien junta, espero nauen baino jende gehixauk azkenien euskaraz akixela, ez dakit, nahi. Ez dut euki esperientzia negatiboik. Negatibue norberak askotan igual frustrazioak erutitzuela. Gure egizen igual batzukin euskarazko jarrera hori hartu eta igual kosta ditzen dela konturak eta zailako, ez? Askotan ja lehendi daukutzun oitxurak aldaketik kosta itxe jatzuleko, eta gero apetzetan azte zara, eta orduen be euskaraz enbein nahi zuen, baina etxu batean eta golako amorra zeinuak hartzitzazu, baina.